Ba, ikaragarri ondo. Gaina, uste dut oso gogotzu joan ginala danok, danoken gozan alde batetik horrek normaltasuna erakusten ebalako, eta beste alde batetik gogoa geunkalako. Euskadi buru batzarrekoak aurreko urte bietan ere, gauza xumea izan bazan ere, zeo zertzu egin gendu, baina hainbat jentek ezin izan eban. Eta izan zen, unkigarria, alaia bebai, betiko alaitasun hori somatu gendu barriro bertan zelaian forondan, eta, bueno, barriro ere bezarkatzeko momentua badakit, hori betentu zein behar dala, baina bezarkada asko onziran.